Nafarroak eraikuntzaren industrializaziorako eta robotikarako zentro nazional bat izango du, sektore horretan aurrekaririk ez duen prestakuntza eta ikerketa instalazio bat, arlo horretan Europako erreferente izan nahi duena. Horrela jakinarazi du Nafarroko lehendakaria Txibitek eta Garraio Mugikortasun eta Hiri Agendako ministroa den Raquel Sánchezek Nafarroko jauregian biek egin duten bilera instituzionalean. Zentro berritzailea lurraldearen antolamentu etxebizitza paisaia eta proiektu estrategikoen departamentua bultzatu du eta horren helburua da profesionalak trebatzea eta eraikuntza industrializatua ikertzea. Eraikuntza modularrean faktore teknologikoak digitalak eta robotizazio arlokoak sartuta. Abian jartzeko lankidetza hitzarmena sinatuko dute Laister Foru Gobernuak eta ministerioak eta parte hartze paritarioa izatea aurreikusten da elkarren arteko kudeaketan eta finantzaketan, Next Generation funtsen eskutik. Zentro abian jartzeko eta kudeatzeko Foru Gobernuaren eta zentralaren arteko gobernantza beste eremu batzutara zabalduko da ondoren. Txibite lehendakariak nabarmendu duen moduan. Gainera, unibertsitate zentroekin edo Europako zentroekin, sektoreko enpresekin eta erakunde profesionalekin lan egiteko prest agertu da. Zentroak lanbide heziketako lerro akademikoa izango du arkitekturan, ingenieritzetan eta digitalizazioan eta beste bat ikerketa proiektuen arlokoa enpresekin elkarlanean. Helburua da sektorearen eredu ekonomikoa eta produktiboa eraldatzea erraistea, eraikuntzaren kalitatea, kostuen doikuntza eta eraikuntza iraunkorra areagotzen laguntzarekin batera.